Iruditeria asko landu du. Lehen urtean elkartu ginen Pago Arteko batzuk, berriz ere Pago Arte martxan jarri dugu. Pago Arte da Oiartzunen dagoen arte eta kultura, euskal kulturaren elkarte bat, eta urte batzutan geldirik egon da. Eta horren berriz martxan jartzea urratu zaigu, ikusten dugulako badagola gai bat, bat eskulturarena, dela gai bat ez dena asko erabiltzen. Lehen urtean hasi ginen proiektu bat egiten. Oso proiektu ambiziosoa zen eta ez genuen dirurik lortu hori egiteko. Eta orduan aurten jarri ginen pixkat beste formato txikiago batean egitea. Txikiagoa, berez eskultura da gaia, berdin. Zubi hori egiten dugu, erretaula txiki batekin. Hori da asmoa. Oiartzunek ez dauka erakusteko leku oso egokirik, hori da falta zaiguna. Orduan erakusketa handi bat egiteko ez dago lekurik. Eta orduan indeguna da, ora txiki bat jarri hemen kaperan, San Juan kaperan, erretaulu txiki hori dago lekuan, eta gero obra handia Arizmendieneako lorategian. Katalogo txiki bat editatu dugu, triptiko bat da, han daude eskultura guztiak, testotxo batekin eta egilearen izenakin da hori, noski. Eta gero inauguraketan eta itxialdia gertatzen denean ere eskultura guztiak banan-banan, egilea han balin badago, egilearen laguntzarekin azalpen motz bat emango dugu. Egia esan, eskulturan badago mundu bat emakumeena, ez dagoena bat ere promozionatua. Gustatu duguna da, erakusketa honetan gutxina zerdita erdi izatea, ez emakumea, ez dakit emakumea ere, artista asko da daude, eta ez dakit, badakigu zergatik, pixka bat gutxigo promozionatua daude. Orduan herrian, goiko erakusketan, txikian, dauden eskultura erdi eta erdi dira, eta denak dira Oiartzungoak. Polita izango litzake Oiartzun izatea pixka referente bat eskultura mailan. Nik uste eta honek arrakasta pixkat izango dula, eta urtetarako zerrexago izango zaigu ere dirua biltzeko. Horretz egin dezulako zerbait erakusgarri gertatu dena, eta horrekin igual bidea gehiago zabalduko dira. Azaroan bian iztiko da, eta larun batean egingo da inauguraketa ekitaldia, errepikatuko da itxialdian igande bada, azaroak 2, atxaldeko 6etan. Eta berdina egingo da irakurketa bat erretaularena, eskultura hori joko da biolontxelista batekin, eta erakustutako eskulturak banan-bana azalpen bat emango zaie.